Gure formulak bilakaera bat erakusten du. Batxileko ikasleek 16 eta 18 urte bitartean garapen nabarmena adierazten baitute, bai maila akademikoan eta baita maila pertsonaldean ere. Gure hezkuntza ikuspegia erabat integrala da. Kalitatezko maila akademiko altua lortzea da helburua noski, baina bereziki lantzen dugu jendetasuna ere. Adin horretako gazteek behar duten malgutasuna eta giro jatorra lortzen dute herri eskolan. Hogeita hamar urtetik gorako esperientziak gure ikastetxearen eskaintza akademikoa sendotu egin du. Aukerazko irakasgai ugari eskaintzen dugu, eta horrek asko balio du unibertsitateko graduak edo heziketa zikloak aukeratzerakoan. Selektibitatea ondo prestatuko dugula jakiteak gainera lasaitasuna ematen dio ikasleari. Eta azkenik, gure orientazio zerbitzuak sare zabala dauka landuta, ikasleek unibertsitateko fakultateak eta lanbide heziketako ikastetxeak aurrez ezagutu ditzaten. Herri euskalduneko gazteak izan arren, beste hainbat hizkuntza ikasteko aukera ematen digu eskola honek, eta hizkuntza horien tituluak ateratzeko prestatzen gaituzte. Hizkuntzetan lanketa berezi egitean hauekiko jarrera aktiboa izateko prestatzen gaituzte, baina gure ama hizkuntza alde baten utzi gabe. Badakigulako euskeraz komunikatzeko gaitasuna gure ibilbidean sekulako tresna izango dela. Well, we have an English composition teacher every single year. Sometimes they are American, sometimes they are British. And we're very happy since not all the schools can give their students this chance. In fact, we've been having these native speakers, native teachers for almost 20 years now. And definitely it helps our students to work both the language and foreign cultures in a much better way. It really does. Zumaian bizi naiz, nire familiarekin eta Zumaiko institutuan egiten dut lan, ikasle eta irakasleekin. Ikasketa esperimentala etengabe egiten dugu tailer eta laborategietan. Fisika, kimika, robotika, anatomia, marrazketa teknikoa. Eginez eta praktikatuz, horrela ikasten dute ondoen, eta ikasleek oso gustora hartzen dituzte gainera. Helburua argia da. Batxilergoak dituen eskakizun berezi guztiei erantzutea, eta horretarako inbertsio estrategikoa egiten da baliabide pertsonal eta materialetan. Gizarte esparruko ikasgaietan, historia handia eta historia txikia lotzea da gure irizpidea. Fenomeno orokorrak azaltzeko, gertuko adibide eta gertakari ezagunetatik abiatuz. Adibidez, herriak zerikusia dazkaten gerrakumei buruzko eta kofraiei buruzko ikerketa bereziak inditeu, eta urtero bezala 6 eguneko bidaia indeu Erroma eta Florentzia. Praktikotasuna gero eta balio gehiago duen kontua da gure gizartean. Gure eskolan, zertarako balio honek galderari erantzuten badiogu, esan dezakegu oso kontutan hartzen degula, bai maila akademikoan, bai gizartean izango duen garrantzia, eta nolabait prestantzik dugu ikasleak horretarako. Gu gure ikuspuntu kritikoa lantzeko eta irakaslia saiatzea gelan eztabaida bultzatzen, ze azkenean adinontan aztega gizarteai beste erabatea behitzen, eta heldu hogea baita ere. Eta bakoitza bere bidea egiteko, pentsatzeko eta pentsatzen adierazteko askatasun hori eukitzea oso importantea da.